Egunon adiskideok. Konturatu zara inoiz adiskideok dela genero markari gabeko oso apelatibo positibo bat? Bai. Euskeraz berez. Bai. Suposatzen da ez dagoela genero markarik. Egia da. Baina gero duzu neba, anaia, arreba, aizpa. Eta dibo. Izteba, osaba, no seke. Eta ika. Ei. Gaur euskararen erabileraren inguruan hitz egingo dugu. Pues generoaren presentzia euskal hizkuntza. Kriston debate nazionala da ikaren erabilera. Eta badago jendea iritziekin, eta badaude como korriente ezberdinak. Bai. Eta jendeak defendatzen du como ika neutro bat sortzea. Bai. Eta ni Eneko Garzia hor jartzen duela pertsona ezbitar bezala. Horren aurka nago. Eta hori zergatik? Pues porque nik uste dut, simplemente ika. Vale, igual no. Ika guztion zaten. Esa marroan, desagertu, no le queda la verificar. No, porque euskararen tal, no sé qué, vale. Ai, ez dakit horren zen soluzioa. Baina eske, ika neutro bat, me da un poco de txirriatzen de pixkat. Nik uste dut ika guztion zaten. Porque ordan jendeak ja, baina eske gizonek egiten dutena da, gizonen artean ika erabili, eta emakume eta disidenteekin zuka erabili. Egia da. Orduan da, como que gelditzen ari da gizonen gauza bat, baina ez bagara guk erabiltzen neutro bat, pues simplemente haiek ez dute erabiliko. Egia da. Ordan ez daki. Nik ika ez dut erabiltzen, ez zait bat gustatzen sentitzen dut, oso itxusi egiten zait belarrira, eta uste dutera como que gizonek erabiltzen dutelako, eta ordan egiten zait como muy, no hay, ez que super hori da. Super hori da. Ni bakarrik egiten maitola, banoa. Ni bakarrik egiten dut kontestu horietan. Gizon, ze xauk, bro, enbor. Ekarriko dugu norbait honi buruz. Ekarriko dugu, norezatzen da, Kika Moñarri zurrengo astean, euskararen erabileren inguruan hitz egitera, gure podcastera. Baina gaur beste gai bat daukagu. Itxarori galdetuko diegu. Egia da. Bueno, ezakit anuntziatu dezakegu, baina bai anuntziatu dezakegu ez, Igor? Pues esaten badezu baiet. Abenduaren 8 eguerdiko ordu batetan egongo garela Durangoko azokan flop kultura zuzenean, eta bi gonbidatu zoragarri izango ditugu queer komunitateko bi artista, Itxaro Borda eta Aimar Zeta egongo dira gurean debatitzen. No, ez dugu debatituko. Hori super graziosua san. Ja, jarri, oso egin dago. Pika unas mordo bat gainera. Ja, zeba. Naren itxoit, esta es la mía. Venga, berrepikatuko dugu. Eta etorriko dira Itxaro Borda eta Aimar Zeta. La lesbiana y el travesti. Ya está, eskerrik asko. Vale. Gaur, sin embargo, beste gai bat daukagu, eta beste gai hori zegin baino lehenago, nik nahi etartu segmentu txiki bat, esateko beste mundu osua baino inteligenteagoa naizela. Hori da pixka bat nire brand, bihurtu naiz, máxima autoridad mundial en Berhain. Eta egin genuen hainbat premonizio aurreko kapituluetan eta nahi ditut birpasatu. Lehen da bizi, arrosalilaren asuntuaren inguruan, zuk esan zenuen zure porran, ze gabitzu denboran bidaia egiten, aterako lukeela musika gehiago, eta kantzelatu egingo zutela. Eta nik kantzelatu dut. Ze albuma ez da gauza oso espergarri bat. Nik esan nuen. Nik esan nuen beste gauza bat dela konfidanza neukala Rosaliak izango zuela inteligentzia nahikoa, emateko pixka bat buelta bat ikonografia religiosoari eta egiteko zerbait interesantia. Ba ez dago izan, eta nire esan gauza bat, ezin dugu egin album bat non goraipatzen den simplemente jainkoa eta kristianismoa, eta honi eman kristoneko bomboa eta komertziala bihurru. Jainkoa ez da existitzen, un popular opinion, vale? Oin baina besti hau, oso guapo dago. No, eta gainera da como hori, como ideia hau de, no, jainkoa, baina gainera da como que autojustifikatzen dira, no? Ja, super woke. Baina ez jainko katolikoa, osea, da jainkoa como kontzeptu bat, andatu harporko. Ez da jainko katolikoa, jarri ditut gurutziak eta monja estua eta aureola eta tal, porque son mega vibes, baina zeure jainkoa beste bat bada berdin da. Zubadakitzu Elisa katolikoa nola dauen pitilinak intente ikusten este rebranding woke, rebranding, izugarri. Ez nago ados. Eta ni, ez nago ados. Orduan hori. Next. Lux
kalera. Lux, mierda puta. Beste porra bat zen, La Casa Gemeloseko partaideetako bat, egon behar zela, atxilotuta edo hilda. Eta ez daude, oain bai, bastante mierda da fandia. Azkeneko show de los gemelos ikusi nuen nik zuzenean osorik, eta izan zen mierda puta bat. Horixe da. Baina mierda puta bat, nivel atera direla barkamenak eskatzera. Benetan? Bai. Horienek isen? Izan zelako mierda. Como huele aquí a basura. A tope. Karo, saldu zuten la boda del año, mundu guztiak Berez ustetan. nor eskontzen zen? Ba, mundu guztiak ustezuen izango zela Ruth eta bere mutila. Baina etzen ari izan zen la Maeb, eta beste tipa bat ez dakiteran orden, eta gero sartu zen... La lesbiana y el travesti. Sartu zen... Nola ditzen da tipa hau? Teresa. Rubia. Ba, hori Teresa. Teresa. Sartu zen Teresa. Eta como super gaizki aktuatzen, osea, izan zen zirkoa. Porque zen en plan... como si alguien tiene algo que decir, eta sartzen zen Teresa, en plan, nik daukat, eserraek bezala. Bai, kutre. Eserraek bezala sartu zen kapillan. Ni gero eta gehiago naiz Tim Lafalete. Ni naiz Tim Baina beti Tim Lamarrash. Ni naiz Tim La Extinción. En plan, Tim amaiera. Tu, pues eskin edut programa bat izatea Lamarrash eta Lafalete, jazta. Bai, baina egin dezatela estirando el chicle, podcast bat, Lamarrash eta Lafalete, eta ya está, eta kendu beste jende guztia erditik. Rollo woke. Rollo gaurko nintzen egingo dugu. Nuevas masculinidades. Nuevas masculinidades, Triana Marrash eta Lafaleterekin. Gonbidatu dugu Dario MH. Ai, ama, eta peldaños. Vale. Rollo, no, Tote Fernández. Hori da. Tote Fernández, Mario Marzo, Lamarrash eta Lafalete, nuevas masculinidades. I'm into this. Nuevas masculinidades. Lamarraxek erakutsiko dio Tote Fernándezi tuka egiten. Tía Carmen, ven aquí. Hori gertatuko da. Eta hau da gure urrengoko ideia milionarioa mesedez ez ostu. Eta hau esan da? Bai, azkar urrengo gonbidatura pasa baino lehen. Spotify egin ditugu iruzkinak eta ez nekien. Yes! Puta travesti de mierda. Ba, ez nekien, de sin más, baina ez nekien, eta komentu nahi ditut, ze eskerrak eman dizkiet idazlei, jarraitu iruzkinak usten Spotifyko, bueno, edo YouTubeen ere, mesedez. Juan Cruz, YouTubeen iruzkinak daude desaktibatutak, aktibatu. Jendeak komentatzeko. Aktibatu behar dira. Baina Spotifyen jarri digute bihotz batzuk, eta tal, Alba, Maja, Anita, Dani, maite zaitugu, OIH jartzen dugu. Peliak komentatzean oso alde. Siraten zuen iritzian oso kuriosa here. We're so back, ze ondo irugarren demoria, goraztuek, mi esker, Sirat, zer da hori? Inork ez da ulertzen marikita bat itaitan. Zer da Sirat? Ez dakit. Baina hori da pelikulen kapituloa, hori handikan ez da? Ez, hau da bigarren kapitulo bat, eta zorionak, egin dugu kapitulo oso bat. Sirata pelikula bat esaten digute garitotek. Ba, gure pelikula komentatzeko kapituluan ez genuen komentatu Sirat pelikula, baina itzuliko gara Siraten review intensio. Mila esker, no, eske iruzkin bat usten digutela, pues egin barko digu kasu, ikusiko dugu. Eta komentatuko dugu. Espero gotea isan ikusteko adospor, bestela, no soporto. Ahí bete la mierda. Sirat ez dakiz ziri buruzkoa den, baina no soporto. Ematen dau toston, Eta gero, azkenekoan, Halloweenekoan jarri digu, bi aldiz aste hontan, ebirruzkitak jarri digu, joder, ahora quiero aprender euskera. Ba, ikasi. Ikasi? Ba, ikasi. Amore, euskaltegia, korrika, no seke, ikasi? Eta Albak, gure fanak, airantzun dio, ¿y cómo lo has visto? Osongi erantzun da? Osongi erantzun da. Ikusi du Spotify sortutako subtitulo automatikoekin de El desglose del verano Kika y la Virgen María trans. Ba, eski bertzegunean, Instagraman ere komentatzen ziguten, noizko azpitituloak, palas que vemos de... No, ni ez ziguten Granada, da no sé qué. Bai. Es que lit, oza, sentitzen du, te vas a la mierda, cariño, ez da zuretzat, ya está. Te vas al Euskaltegia eka. Eta gero, Mikel de la Maza, ez dakit nortzaren, baino, legend, zein genuen Bob eta Flop hiltzaiak, eta jarri zigun Anne Julie Bob. Nor da Anne Julie? Ez dakit Ana nor den. Julia Quesada. Ai, leches! A kaskarla! Eta mesedez sartu da dira, gure gau miratu. Eta gaurkoan, beraz da Anne Julie, baino bera da Euskal Herriko leyenda folklorika sar da dira Pau Goyene. Calimocho, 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 calimocho. Sartu, que se acaba la canción. Fokoak pertsona honentzat. Kainoiak gine pertsona. Ai, ama. Maixabel Pantoja. Wow, zein ongi usaintzen duzun. Has visto? Tutxatu itena, zue? Ni de bueno, coña. Depende. Baina dale, nengo aldia, nabaritzen duela norbek, como oso ongi usaintzen duela Estudio honetan. honetan. Ez bakarrik konbidatuak, oizik eta teknikuak, eta kolaboratzaileak, eta zuzendariak. Lola! Bai. Egia da.
Bueno, zer moduz, maitea? Kaixo. Lehen, lotxagabekeria goizeko etortzera gure- 8 dira eta birazea Horixe da. aurpegia. Esan behar nuen, zer respetu falta. Errespetu Etortzia gure, falta, bai, gure estudiora hain guapa eta guztia suela bibaz. Iruñan jetxi, que ez dakitzen bat ordu indituten lo autobusian, y aquí todo tanatorio, no sé qué, y yo pues me eran cara de muerta. Ja. Ez dakitzute baino, Euskal Herria Irratia dago kokatuta nabe industrial batean, Bai. poligono batean. Badugu tanatorio bat, hemendik bi blokera, Bai. bai, dutigu ez dakitzen bat denda, rollo loreak, rollo, nola ditzen dira plakita hauek. Egisa da, arreglo floralak. Marmolak. Eta lapida customizatuak. Bai, Rollo gainera mira, como metxa. Jesucristoren irudi batzuekin, Mira, como metxa, super cool. Jesucristoren kriston busto bat. Tu, nik behin esan nuen, en plan, nik nahi dut olako bat etxean, baina rollo dekoratibo, osea. Nik nahi dut izatea nire egongelako kafi hartzeko maia. Boa! Zau, Los Simpsonen, Patty Selmaren maia zen Homerren lapida. Eta nik nahi dut hori. Baina egin behar dugu, bat, rollo, usten dugunean draga, egiten dugu, hola, mai bat jartzen duela Divina Komedia eta Albina Stardust, rollo, Ai, ama, datak eta Jacen gu hor, en plan, juntas. Bai. Zer oie, romantikoa. egin behar dugu. Vale. Baina, bueno, itzen ezagun gure gonbidatuarekin, gure gonbidatuari buruz. Pau, lehenik eta behin, Esan. ezer galdetu baino lehen, galdetu Nor behar zara? dizugu. ¿Tú quién eres? Hori gero. Baina lehenik eta behin, galdetu behar dizugu guztiei bezala, zu zer zara gehiago Kiki edo Boba. Ba, ez dakit, o sea, yo es como, I love a Kiki, oso Kiki kanpora. Let's have a Kiki. Let's have a Kiki, I wanna have a Let's Kiki. have a Kiki. Baino, es que en verdad, boba banaz, así como. Bai. Pixka bat boba bazare. Bai. Osea, zara, Bai. ikusten bai. duguna baino, más soft, más... Y bastante más boba, bai. Bai. Ba, Qué beira. fuerte, baina ikusten nuen Kiki izango zela, Egondak bastante Kiki supremazia. Bai, orain arte, bai. Bueno, bi gonbidatu izan ditugu, Bueno, baina- pues badie bi. Baina- Así que zaude berriz ere espektatibak subvertitzen. Claro. Gaurko podcastean. No, bi, Transgender. Ez da gogoratzen. Ez naiz gogoratzen. La verdad. Orain bai, Pau Goiene, konta iguzu, nor zara, zer zara? Zergatik zara. Zergatik zara. Lehenik eta behin travesti, zer da travesti, que es travesti, que es el travesti, zer da. Puta travesti de mierda. Ba, beira. Oh, Baina ja. zare gainera, Una itxoin, niña, una mujer pequeña. ez da behar detau, Esan. porque egiten dezu draga ere bai. Bai. Orduan zare como travesti al cuadrado, al cubo. Claro, baina esken niretzako draga egiten detenean, egiten deten bakarra da, bekaina pixkat gorago margotu. En plan, te quiero decir. Ja. Excelente. Badago jendea. Badago jendea bekainik ez dituena. Nik enitu neoki, Vale. Nik fui travesti sin cejas, oan ja woman. Orain. Emakume baten antzera. Bai. Baino niretzako travesti izatea eta showa egitea da estaziotik honea ibiltzen etortzea eta da pantojan medley bat montatzea eta Total. 6 minutuko show egitea con un vestido de novia. Total. Como una woman. Como una woman y que no te lo cuenten. Horixe bera. Total, zi gainera travestismoari buruz egiten dugunean, nire gatzen dira askotan eta nola sortu zenuen pertsona, ja, no seke, eta da como... Amor, que naiz ni con peluka, Claro. Osea, es que ez da aldatzen ez, eta como pentsatu dut izaera bat, no seke, da como naiz ni con peluka. Niri gustatzen zait pentsatzea, bai pentsatu nuela como izaera konkretu bat eta bide konkretu bat, baina gero ikusten dut naiz hain ni con peluka. Li, Naiz hain baina nire burmuinean gara bi persona guztiz desberdin. A ber, eta bai, da nire baina- fantasia, bai. Baina bai dago jendea oso bi irudi oso Bai, desberdin bai, ditunak bai. eta nire Bai. ustez asko notatzen da. Bai. bai. Eta notatzen da como kapa bat de... Niretzat die Theater Kids. Eta gero bada, no, Bai. Badau jende bat daukala neurosi oso partikularo bat, dela antzerkia gustoko dauela, eta orduan dakate como abstrakzio habilidade hau egiteko, como de repente, eta personai bat fully como enkarnatzeko, eta ni hori ez naiz. Eta nik esango eta da pixkat kontroversial. Ai ama. Baino nire ustez gertatzen da askotan gehien bat travesti helduagoekin, baina ez esklusiboki travesti helduagoekin, baina bai daude travesti batzuk como que askoz berdintzen dute como beren izaera, beren identitatea eta travestismoa rollo, como niretzat da como sortzen dute hor distantzia bat, Bai, izateko como una woman. ezateko como nik hau egiten dut como showa egiteko eta no seke pertsonaia bat da, baina gero inaiz como Bai, nire Rogelia. Dinaiz gizon bat, dinaiz mask, no seke, no problem, no seke, eta uste dut hori datorrenetik, no? Pues, Bai, pues hija rolak. Ba, nik aldrebez ikusten dut, Esan. Osa, iruditzen zait Garatu. que las travestis viejas askotan bai da como un tío y soy un tío y me llamo José Juan, Bai. baino askoz integratua dakatela eta gero jutentza kamerino batera depende zeinekin eta da como notatzen da hau andamio batekin sortu dezula
zuzara un maricón aburrido. Marikatu batzelari Vale. Eta geho jartzen diatragen eta propuesta zer da. Ah, bai. Una peluquita empedrada con uno así Vale. y un vestido de AliExpress. Vale. Osea, que erabiltzen dutela draga como pixka bat izaera, pixka bat raskatzeko medio bezala. Bai, edo protagonismo nahi dutelako, eta orain da draga, eta gero izango da, hago no sé qué. A ber, nik hautsi behar dut meloi bat, dela nire ustez, eszenatokira edo dramatismora edo zirkora dedikatzen den pertsona orok, arreta pixkat bai daukagu gustoko. Bai, baina arreta... Porque en plan, lo hacéis para llamar la atención. A ver, bai, eta gauza gehiago, bai. Baina ez den zaitezke una attention whore modu askotan. Eta bode Minas modu introvert autistik, eta gero hor nago haciendo el circo. Yo un poquito mix. Ez, baina nahi behar irutzen zait, esken nik ez dakat almena atentzioa ez deitzeko. Total. ¿Me explico? Lo siento. Bai. Baina egia da, ez, nahi deten ez... super kunti. Nahi deten esan da, baldimazea gehi txuri bat. Esan? Baina horregatik esan dut hori, porque jendeak eta gehien bat direna normatiboak asko banatzen dute beren draga eta beren izaera, como que gero beren bizitza ez ikusteko zikinduta de eso, ¿no? ¿Explico? Bai. Gero iramateko como... Ah, no. Baina gero iramateko como... Osa, bere egin dutena da beren bizitza normatiboa bizi, eta travestismo izatea como lana edo performance edo tal, baina gero ni ez naiz hori, no sé, hori da pertsonaia bat, ni gero naiz como un hombre homosexual txuria, eta dena perfecto, eta nire bizitza da normatiboa. Vale, baina hitz egin dezagun mesedez gure gonbidatuaren inguruan. Hori da. Kaixo, emakume zoragarri bat zara eta drag zoragarri bat egiten Eso es duzu. otro tema. Venga? Ni pertsona ez bitarra nahi, A tope, vale. eta emakumetasuna, emakumetasunarekiko oso ikuspuntu konkretu bat daka. Oh my God. Claro, nik lehen esan detenean, que nik lehen nitxula bekainik, claro, de repente hormonekin aztentza aldatzen, de repente woman, eta ez daituztela kontatu, eta azkenean gizarteak emakume bat bezala ikusten dizunean, pues... ¡Alakatrans! Period. Hori da. Eta pasatzait honea etortzen. Bai. Osea, nik sentitzen az travestida completamente. Eta nik nire buruan daka, nire buruan irudia 6 urte nitunekoa. Claro, baina pasatzen zezkita, txuak ne onduan, ni betaurrekoekin, eta ni 6 mutan. Oain dela, claro. 8 hilabete, urte bat, 2 urte, izango nintzake, como... Travestida y con felpudo. Hori bera. Nik, bueno, nabil mosten mordo bat. Ez, jarritu. Vale, beste egunean garatu neban, porque gaude pixka bat en la cumbre de las Naciones Unidas del género. Eta orduan nahi dut jarraitu hemendik. Beste egunean garatu neban nire lagun batekin ideia bat, dela nire bidaian, porque badaukat nire bidaia behin esan dena zela el gay blanco de la mesa. Esan nuen beste egunean publikoan frontoi baten barruan pertsona ez bat naizela. Eta ba naiz, baina beste egun baten, nire lagun batekin brometan esena, no, ni naiz gizonez bitar bat. Se entiende? En plan, ez bitartasunaren barne, ni bai sentitzen naizela eroso, hainbat rolekin eta itxura batekin eta joera batekin eta tal, eta gero jartzen dut peluketa eta irakurketa batekin, ez? Eta irakurketa batekin, baina hori da, en plan, ze naizen alde batetik, baina ze paper bete nahi dudan bizitzan, edo gizartean esan daigun bestalde batetik. Baina zer dator lehenbizi, irakurketa edo nortasuna. Ah, super externo, bai, irakurketa. Bai, nire dizan man passing, como un man. Como un man. Hori da. Ez, baina nire kasuan, iruditzen zait, dagoela oso diskurtso woke, ez dakiz zer, woke en el sentido woke de... Bai, gare woke, bai. Bai. Dela como ezbitartasuna da gauza oso konkretu bat, eta eoki behar dituzu bekainak dekoloratuak. Bai, urdina eta pronombriak, eta jumertza enigmara, eta jumertza ez dakin nora. Ezin dituzu garbitu platerrak. Claro. Barkatu. El Fire me da disforia, baina iruditzen zaite bai, azken finean uka ezina dela, gizon bat bezala pertsibitu bat imazea, horrek ez dizu ezbitartasunak entzen. Kontuan eoki behar dezu gizon bat bezala irakurria zehala, askotan pasa izan zait, nire Madrideko eran, badaudela, pues, badaudela ezbitar hauek, las no binarias, bere pertsonalitatea dela ser las más no binarias, las más deidem, ez dakizer, eta cariño, gizon bat zea. Osea,
No quiero que sean Be My Desire. Salen cosas, bai. Claro, eta orduan pasatzen dena da, sartzen ziela espaziotan inbaditzen zituzten gay kuadrilla batek bezala, pero eran las no binarias. Esaten dezu zela gay invasore bat, baino con las cejas quitadas, eta orduan ja... No, baina igual ez da hori. Osa, igual, ese kontua da, ez bitartasunak ez duela eskatzen androginia. Edo ez lukela eskatu behar androginia. Zentetezka ez bitarra eta modu askotan bizi zure korpuzkera, zure bizitza eta dena delakoa. Ez dira las deiden limpiadas. Hala ere, errealitate bat da, eta guztiok ulertu behar dugun errealitate bat da, irakurketatik etortzen direla privilegioak edo ez privilegioak, erasoak edo ez erasoak. Bai, hori bai. Hori irakurketatik etortzen da. Claro. Osa, zu izan daitezke gizon homosexual bat, eta zure buruan izan como la más oprimida del mundo, baina konturatu bartzara, igual etzara eren oprimida, ze zure irakurketa da gizon zisetero batena. Askotan. Bai. Eta hori extrapolatzen da gauza askotara. Orduan, zu baldin bazara pertsona ez bitar bat, que dena perfecto, osea, hau ez da las transolimpiadas, baina baldin bazara pertsona ez bitar bat, eta baduzu como gorpuzkera oso maskulinoa, eta erakurtzen zaituzte gizon zisetero bezala, eta horrek ekartzen dizkizun privilegioetaz aprobetxatzen bazara, porque, oye, evidentemente privilegioak guztiak nahi ditugu, osea, tampoco pasa nada. Baina bai konstiente izan barzarela hortaz, eta ezin zara jarri, como beste pertsona batuen mailara, porque askotan hori gertatzen da. Claro. Eta da, como, vale, a ver, pertsona ez bitarra zara, baina erulertu behar duzu, zuk privilegio batzuk, ez dakit privilegio denitza, baina bai, pues, abantaia, eskizak izatea. Batzuk dituzu gizartean, porque igual, zuk dituzu eraso batzuk jasoko, zeietak irakurtzen ditu gizon ziz bezala. Eta gero hemendik sortzen da Tote Fernández. Sí, claro, si gero Tote Fernández... irakurketa de nortasuna, ez duzu, no, ninaz tipo bat, baina jarro ditxu eta saskela kluse, así que estoy más oprimida que Juana de Arco. Baina, es que volvemos a lo mismo, o sea, zer da travesti izatea. Zuk draga kendu dezakezu? Puta travesti de mierda. Claro, nik ezin de draga kendu. Total. Totek bai. Totek bai, bihar astintzen dezu pixka bat, Tote Fernández, eta draga kendu iten jaio. Ciudadana de pega-pega. O sea, baina, cuando tu cosa más disidente da, bekainak rubioak ematea, atentzea festan pelukita batekin, baina gero etxea juteko kentzen dezu gonita, eta zeak tipo bat, eta nik zu atzean egokiko badizut, etxea bueltatzen gabian, ba igual me cago. Niri hau gertatzen zait, badago travesti bat. Salen cosas. Esaten duela, travesti heterosexuala dela. Todo rollo. No, te lo juro, rollo. No, ya. Como si fueras la única, en plan, no sé, aurrera. Nina es travesti heterosexual bat. Eta kontua da, como que da como, o sea, rollo bien de victimista, rollo, no sé. Bai, eramaten du opresio behikulo bat bezala. Eta da, como, tío, ulertzen duzu, zuk kentzen duzula peluka zure etxean, edo dena delakoan. Eta bazarela, gizon, cis, hetero bat. Kontrapunto. Nik uste dut pertsona horrek kentzen duenean peluka dela marikoi bat. Bueno, baina hori ez du iritzia da, eta hori ez da hola. Ba, esan nahi dut, tio, definitzen zara, pertsona, zizetero bezala, rollo egiten duzu draga, dena perfecto, eta bale izan ekarriko dizkizula, pues jo que se violentzia batzuk edo lo que sea, baina ze, kentzen duzu peluka, eta zara, gizon zizetero bat. Orduan, de qué vas? Horixe da? ¿De qué vas? Sin más. Hemendik claro. Formal bat, mesedes heteroqueen guzti. Ari gara pizkat astunak izaten ja generoarekin, oke? Bueno, kari, ez duke, ya, la trana. No, pues literal. Esa iguzu, zein da zure koloreri gogokoen? Ja, ez dakit. Zein usarez. Zerbait egitu nahi zenuen, gai honekin. Kei? Ez, bai, ez. Bo, ya está. ¿Qué signo eres? ¿Qué signo eres? Ascendente Capricornio, ilargilla eta eguzkilla Cáncer. Eta basare astrofísica de los Cáncer, signos. Astrofísica, yo soy lingüista, cariño. Basare nibe, bai! Eta bai, bueno, ni itzultzailea. Gure! Beware of the pipeline. Itzulpen gintza, ikasi geno, Te lo juro porque me muera. En UPV letras, ze urte ditxuzo. Bueno. Y que no te lo cuenten. Horixe, bera. Ala, qué fuerte. Bai, nik interpretazioko itinerarioa inunta dena. Ala, beira, zeunden en la AETI, en la ENETI. Pregunta. Atrans. Usten dia segundutxo bat unibertsitate egiteko, orai atera dela ENETI. Itzultzaileen mundua da kriston toksikoa. Itzultzaileen mundua da nazkagarria. Badago jendea hor borrokan por una migaja botako lukela klasekide bat leiotik bera, te lo juro porque me muera. Eta nina sorik. Txurro bat lortzeko. Churrats fighting for a churro. Osea,
homofobia kristonpila, jenden azkagarria eta borrokan lortzeko pertsona baten kontaktua, osea, itzultzaileen mundua, da, a ber, Kari, kezkagarria. Literal, eta hemendik 3 egunetara denoi kenduko dizue lana laia. Eta gero, egiten dituzte, isako kontu batzuk, porque claro, izan berituzu como sare sozialak, no seke, eta isako kontu batzuk dira como lotxagarriak, de en plan, gaur irakurri dut ez dakit noren testua, eta andara mierda. Inciso. Eta ato con lo de Rosalía, ne iruditzen zait, postoiek, eso es lo más. ¿Quién pudiera? Ai, barkatu, Nabil, horixe bera. Gustatzen zaizkizu? Ne iruditzen zait, ese rollo absurdo, oso azalekoa, ez dakana bi pentsamendu atzean, me encanta. Osea, gozatzen dezu asko de la performance del academicismo? Bai. Osea, nik akademian sufritu dut pila bat, osea, nik trantsizionatu nun universidadean bitartean, osea, neon bitartean, que bai lan pila bat izan behar dut, ni praktikas, ni nada, eta es que es un mundo muy competitivo. Claro. Es que no vais a comer. Es que hori zan, baina dena 3. mailatik gora. Claro. Zeia zaude sartuta. Lehenengo 2 mailak die, las tildes. No, da literatura klasika. Horixe da, poesia, linguistika dena da, ederra, sabitzik asten mordo bat. Eta gero 3. mailan, no hay convenio, no hay dinero, no hay nada. Zure lanengo da un makina bat. No, eta esango dutena idutena, baina mundu hori da oso maskulinoa, oso LGBT-fobikoa, oso machista, oso nazkagarria. Claro. Period. Leno. Escucha homosexual. Bai. Escucha homosexual. Girl. Horrela beto. Bueno, inciso, Kikak abesti hortan esaten du no sé qué Tel Aviv, cancelamos. Abesti hortan esaten du? Como una woman. Beste denbora bat zen. Es que me pone saten greco y no puedo. Bueno, ba, orduan utziko Academia, kaka. Vale. Utziko dugu hori, eta kontai guztuz egon ziren Ethel Cainen kontzertuan. Bueno, hori konta baino lehen, azpimarratu behar izan zela gure lehenengo gonbidatua, eta hau nahi dut trend bat bilakatzea gure gonbidatuen artean, bidali dezula zure gidoia. En plan, esan dezu, hemen daude jorratu nahi ditudan gai guztiak, eta ni nengoen iratxean esaten, como una guoma. Osa, ez dut lanik. Cariño, desglosatuak ordenean. Eta daramatzagu ja ez dakizemat minutu hitz egiten el género y la vida, eta orain hasiko gara gidoiarekin. Género inmobiliario. A ver, baina dago oso punto importante bat, que pone traneo. Hombre, ja jorratu deguna. Bai, begia da. Claro. Ethel Cain. Ethel Cain, uff. Ethel Cain! Cari, se cae como fuerte. Ikusi zenuen bota zutela marikoi bat kontzertutik jartziarren tweet bat. Bartzelonan izan zen hoi, ez? Madriden ez zuten inor bota. Konfunditu naz, vale. Es que leheno atea zait bere Twitterra esanez, me echaron del concierto. Cari, no sasun gai problematiko. Baina zen tweet bat jartzeagatik. Ze jarri zuen? Jarri zuen, bihar Ethel Cain, eta argazki bat zela en plan, plater bat zigarro txusta batekin, como baso bat ardagoez beteta eta pistola bat mai gainean. Rollo como vibes aesthetic, eta esan zioten rollo amenaza de arma. Es que Ethel Cain estatu batuarra da, orduan amenaza de arma da oso erreala bere bizitzen. Bueno, Cari, que luego también hay que ver sus directos, Hombre, claro. claro. Cuchillo bateak usten. Bai. When the child is tea. Es que no me podéis saber eso porque me tiráis de la lengua. Venga. Zein da Ethel Cain. Ethel Cain es una trana de Florida, del Panhandle. Yes. Es como Florida, ya es Florida en plan alligator, cubanos que votan a Trump. Sino Florida en plan Deep South. Yes. Y es una trana divina, como con pintas de Amish. Bada. Eta bere Amish jarraitzaile sorta bat baditxo. Edo hori esaten dau, berak. Eta noiz izan zen, behin amenazatu intzun, ez dakit Trump, o I'm gonna release the Amish. Nire Amish ejerzitua bidaliko ez bila. Everybody trails. Legend. Gu ikusi genuen Bartzelonan. Ikusten duten Ethel Cain? Baino... Behartu nion. Primaveran. Bai. Claro. Euki zuen niren eskalagun maitagarriak oso gestu polit bat zela etortzean nirekin ikustera Lana del Rey. Eta izu Lana del Rey gustatzen. Ba, gustatzen zait, baina ez como bereziki, en plan, me vuelve loca. Eta egon ginen 19 ordu zutik primaveran ikusten preambulo guztiak, entre ellos Troye Sivan, una diva es Troye valiente. Sivan ikusi nahi nuen, eta Ethel Cain. Una diva es valiente. Ethel Cain ezagutu nuen, eta oso maja. Ethel Cain eta Amara Polo. Ez nuen ezagutzen Ethel Cain. Eta primaveran ezagutu nuen. Brotar.
Bai. Oso maja, egin zuen alegato pro-palestino morro bat. Eta hori oso guai izan zen. Sekretara zen Omar Apollo con su polla sucia. Ja, eta oengoan zein zioten, claro, ni como fan problemática, ez zainbeste Palau San Jordin bezala, que esto es otro tema, oain jorratuko deguna, baina egin ditun nere kola orduak. Eta de repente, kolantzo den lehenbiziko pertsonak, juten dia bazar batera, eta agertzen dia con una bandera de España. Bandera de España en plan rojigualda. Oh my god. Del Estado Hombre, español. berdin zaiz republicana bada, la verdad. No, bueno, cari. Mismo ridículo. No, cari, pero te quiero decir, en plan... Ya, dale una vuelta. Claro. Bai. Eta de repente, momentu batean kontzertuan. Sí. Eman, berari? Claro. So delicious. So delicious. Eta bera gurutzean, iconografia religiosa propiamente apropiada, Bai. osondo. Eta ni, kontzertu hasi zen, negarrez, bukatu arte, negarrez, bukatu arte, bai. Ei, Correctora. bai, traductriz. Traductriz. Eta claro, de repente me cortaron todo el rollo, ni negarrez, eta Kriston Espainiako bandera puska. Ya lo ves. Eso es maricón, eso es... Pau Goyene negar egiten du rojigualda ikustean. Titular. Emozioa. Zeinen edertasuna. Ni Ze, barkatu, ze kantatu... Bueno, zuk, lehenengo. Vale. Nahi dut jakin ze kantatu zuen, ze azkenengo egin zuena Perverts, hori da bastante incantable, ez? No, cari. Egin zuen Perverts? Claro, claro. Da, noiz Ez dituzun ere historiak experimentado. ikusten? Ez ditut entzuten. Baina ez ditut inoren historiak entzuten. Ni Instagramen da, en plan, oso atentzioik prestatzen. Ja, ez dut ulertzen hori. Osa, Daniel da, hartzen du mugia eta da horrela. A ver, pero ¿cuántas neurodivergencias estamos solapando? Yes, the answer is yes. Bai, segero ikusten dut, Jean Dielman 3 ordu erdiko pelikula horrela. Baina nire gertzen zidan ere Lady Gagarekin, Lady Gaga badauka momentu bat, como que gotzen da balkoi batera, eta Mexikon eta ateratzen zuen bandera. Eta nien plan, zer egingo du? Zuen atera? Uste ja ez duela egiten, ja utzi zuela eta listo, También te digo, Bartzelonan izan zen. Ja. Ez da berdina. Buah, eta Bartzelona izan zen kunt, ze hasieran, como que kontzertu espainolen bidali ezak ezun mezu bat, eta pantailan jartzen da euskarazko mezu bakar bat ere, eta bidali genituen desente, baino, ez otro tema. Katalanez jarri zuten bat, jartzen zuela, Viva Cataluña, jendea en plan, Que viva. Kriketonas. Cumpleanis. Baino, jarri zuten pare bat aldiz en plan rollo, esto es España, no sé qué, viva España, eta mundu guztia, buh. A todo esto, ni erdi katalana nahi zabe. Bai? Claro, yo soy mestiza, cari. Osa, zu nongo De aztara? best of both. Lezo City, cariño. Osa, zu lezokoa, erdi katalana, eta gero folklorika. Claro, eta ondoko herrian ezila, geho lezon ez dakizer, geho Madrida mudatu nintzen, ne lagunen eguneko 80 andaluzak dia, viva Huelva. Mestiza. Oh my god, Huelva. Y la Virgen del Rocío, bai. Yo soy muy fan de la Virgen del Rocío, baño... Betty analizándolo como la iconografía, este quiser. ¿Quién pudiera? Y esto es otro tema porque en rollo Andalucía, Estrella Morente no la atera da álbum mortal. Me encanta. Egia da atera dela. Me encanta, el torero mata al... Estrella Morente. Ni el torero mata al toro, ni el toro mata al torero. Atera da hori. Bai. Claro. Bai, atera da. No. ¿Quién pudiera venir de esta tierra? Bueno, sin más, ez daukatia esperantzarik kristautasunean. Nik ere ez. Zure, Nire. bueno, jarraitu dezakegu. Bai, folklorika baino lehenago bazeuden beste punto bat, ez? Folklorika. Ethel Kane, que es lo más, que la amo, que no sé qué. Eta ben jartzen du, Isabel Pantoja, folclóricas, copla hijos. Vale, folklorika. Zuri nondik datorkizu fascinazioa hori, zure fascinazio folkloriken ganakoa. Jarriko dizut background music. Zein jarriko diazu. ¿Ikusten? Nondik datorkizu disfrute hau por el rumbiteo? Por la rumbita, Vanel, o sea... Ya está. Sí, porque no puedo. Bai, somatu dizut. Sobreestimulada. Gauza da, Madriden initxura lagunak, en el Cuenca Club. Escucha homosexual. Escucha homosexual. Baino arka jarri zutelako. vale. Pintxando eta arka jarri zuten. Bueno, todo se como full circle. Ze paratzen da? Zegoela drag kolektibo bat dago, drag kolektibo bat, oain daude pixkat stand-byen las niñas. Bai, niñas perfectas. Perfectas. Bai, Eta diela Paquita, la niña... La niña? La niña es de las niñas? Pues confunditu inaz. No estudiar. Paquita, Carvento, Belial. Belial. Bai. La Pepi, Berrenga,
Susi, Rosario Puñales. la Pepi. Audi Ah, vale. el clip de la Beno de... La Valkyria, Valkyria, Isa, Sandra la Camellona. Eta leno bazo den beste partaide batzuk ja ez daudenak. Vale. Ok, eta ezagutzen dituzu pertsona hauek. Bai. Eta hortik dator zure fascinazioa. Osea, nire lagunek sartu ziaten mundu hortan, eta gebe bai ni oso laguna naz de una travesti reconocida mundialmente en Japón. JKJ, Txurena, maja. Bai, around the world. Claro, eta ze pasa zen, hor sartzen, paraleloki ni hormonak hartzen como una vaca estadounidense. Como una Como una woman. woman. Como una woman. Eta, claro, nik hasiera, nik bai, un rollo folclórico dakat, baina rollo chanson francés bai me vuelve loca. Oh. Eta el pipeline de chanson francés a Isabel Pantoja, me estoy muriendo a chorros. Vale. Bai, de François Sardi a la Pantoja. Ahí el coño una mosca. Bai. Claro. Qué fuerte. Bai, bai, Es que bai. nik flipatzen dut ze... Osea, nik ez ditut inoiz kontsumitu folklorika ez deuz, ez ez zergatik, sino porque ez tokatu eta nire bizitan ez dira inoiz egon folklorikak. Eta flipatzen dut, rollo, iparraldetik behera, Bai. mariko jentzat izan dira dena Bai. folklorikak. Die hemen erraldoiak Osea, diren baina, bezala. erraldoiak, egon ginen Jogurin eta biok Mallorcan, etxe batean, eta hon zeuden, zesan zu? Esan dut dira hemen erraldoiak diren bezala. Pues lit. Baina oso ongi esan duzu. bai. Osea, toko eta Isabel Eta la Pantoja, mona de pues Villaba. hor daude. Bai. Baina, bai, que ni flipatzen nuen, porque ginen Mallorcan etxe batean, eta bazegoen marikoi bat abesten, como, yo que sé, nor zen, La Jurado, la esan. Jurado igual. Porque esan deitzen como Rocío no sé cuántos. Ez da izoritzen, Vale, Rocío vale. ditzen zen, bai, Horrela, bere draga. bai. Eta hor mundu guztia hor flipatzen, en plan, ole, ole, eta Jogurin eta biok piztinan, en plan, Claro. pero esto Cero qué conexar. Baina nik... es? En plan, pero esto qué es? Honekiko eta flipatzen dakat, dut. hipotesi bat, y es un poco andalucista ez dakit zer, Metele. ez dakit zer. Azkenean, iparraldera diaspora andaluza etzen egin beste iritsi. Ja, Ze gertatzen da, Andaluzia besti ondela geski tratatua, los terratenientes, eta bar, beti, jajaja. Baino, claro, nik bai uste, pues Barcelona, Kataluniako aldera, no sé qué, hori asko zuke jo jorratzen da, bai ze pasatzen da, que después de que Franco irintzula andaluzar kulturatik gauza hegemoniko espainol bat, nik ulertzen dute bai iparraldian gehien bat hemen, osea Euskal Claro, Herrian, da pixka bat, abertzio hori hau Bai, tira. cuesta Bai. conectar. ja, bertzen dut. Vale. Claro, o sea, Bai. bueno, Esan. es que claro, nik en mi TFG sobre la Semana Santa andaluza. Joberena. Sobre cierto documental sobre... Berjain. Bai. Qué fuerte. Joder, Bai, Sobre bai, cierto documental acerca de la bai, ez Semana Santa. marikoiena eta hori. Bai. Bai, ez? Beira. Ah, Ez qué dakit fuerte. zergatik. No hablaré Osea, de mi tutor porque... Zeba, me la osea, nola juego. bapatean lezoko travesti batek, Badakizuten un dago lezo. gutxi gora bera, Non, localiza. Euskal Herrian. Lezoko travesti batek esaten dugu nire grala, azte santuaren Bai. Joberena. Qué fuerte. A ver, nik bai uste, Sevillako azte santuan egongo manitz, me daría un ataque de ansiedad horrible y me pondría de Bai. autistic est. Nire uste Bai, pila bat, bai. eta aitortu baizut esan izun, asko gustatzen zaidala, hemen Euskal Herrian egotea travesti bat egiten duela folklorismo hau, Bai. eta egia como da. ongi eginda, ai kaixo, eta como guai eginda, ze... Osea, guai dago hemen egiten duguna, eta ni superalde, eta gustatzen zaita ni jarretuko, Egiten duzu un eta drag tan euskara egiten impecable. eta dena, baino gero bapatean egotea Egia hori, da. fuertea da, Egia da. Eta gustatzen zaiz, adibidez, duela gutxi egon nintzen Berriozarren, Berriozarren egin zen como dantza egun bat, eta egon ginen euskal dantzatako talde ezberdinak, eta bazegon talde bat, ez dakit, gaizki esan gute edo ez dakit flamenko edo sevillana den sentitzen dut, como que bildu ginen, como, Flamenco, Cari, flamenco. flamenko, vale. Orduan, denak euskal dantzak eta talde batek flamenko. Eta da, como, tío, eski hau ere folklorea da. Bada folklorea. Eta hemen ere badago, Bada orduan. folklorea, eta ez Da zaio como eman behar guai- apropiazio hori, zuk esan desun... Hori da, zaio hori eman da. zure konotazioa. Eta uste como nasketa hori egotea ere, eta denetarik Que egotea. bai, nei todas las apropiaciones, o sea, ematea konnotazio horiek, eta azte santuak Andaluzian dakan konnotazio hori me pone un montón. Métele. O sea, me encanta. Bai, o sea, behin ja, una vez está meada la cama, pues ya... Bai, total. Baina, bai, dekonstruitzen hastentzea, y es mucho más. Ja. Noski. ¿Qué estabas diciendo de que mi drag es impoluta? Ba, nekian itzuli behar zinela horra, ikusi zaitxut mirando hasi. Esan behar dut gauza bat, eta ez da gauza polit bat, zureganakoa bai. Uste dut Euskal Herrian, edo iparraldean generalean, daukagula ondare kultural bat dragaren inguruan, datorrela jogurinatik, eta lasfilinitik, eta bestetik, eta ulertzen dugu entretenimendu kategoria bat bezala, non edertasuna ez dago necesariamente frentean.
Gero etorri izan da Albina Stardust, Ah, da zarela guztiz revoluzionaria, eta gero, zuek bion artean, porque nina es full payasa, Me encanta porque tú no te has metido en la ecuación inoiz. no ni nago en el ningún extremo momento. payasa, baina super arantz. Eta gero, daude beste hainbat travesti, dakatela, igual travesti eder baten itxura. Edo travesti eder baten antza. Baina zuk egiten duzu un drag tan sumamente impecable. joe, baina gero dago, jo sé, Estrella da impoluta, ere. Nik esan dudana. Osea, nahi bai Baina iruditzen zu zait, bai. niretzako importantea zen, ez que ez importantea zen, osea, nik dakan nire irudiarekiko oso pues, mania asko, eta niretzako estetikoa ez da bakarrik irudia, baizik eta jokaera, nola interpretatzen dezun, eta bat. Bai, hortaz nabil nire bai. Ez da bakarrik vale. makillagia, Bai, como bai. el rollo, Dale, el claro. full Osea, package. nik ikusi nuena historia batzuk, non egon zineten duela gutxi Donostin egin zela, como... No jaialdia. cramps. Bai. Bueno, eta zure Periodo. vale. Eta zure aktuazioa izan zen, Urduin egon, Dena. Es que el público tal. Bai, iruditzen zait, hemen Euskal Herri mailan badaudela como muchas guapas. Jo. Cara rostro. Bai. Baina keo denek iten dute Britney Spears I Wanna Go eta Te lo digo. Shut Up and Drive. Eta beti daude lurretik bueltak ematen. Bai. Eta nahi iruditzen zait badaudela beste Bai, todo bai. el drag es válido, pero no me tiene por qué interesar. hombre, noski. No, all drag is valid, not all drag is good. Bueno, No, edo ez, interesting. baina Hori da interesting, hori nire da. puntua. Bai, bai, bai. Bakoitzak ditu bere gustuak eta bere interesak. Bai. Eta bai iruditzen zait, drag dena ez dela ona, baina ona izateko ez dela izan behar modu batekoa. Total. Bai. Tu puedes ser una woman eta zure draga izatea gaina. Bai. Bai. Eta baina Me uste zait pasa. hori, como Euskal, uste dut azken urteetan asko baloratu dela Euskal Herrian, Euskal kultura, ez euskaraz bakarrik, euskalduntasuna egitea dragean, eta nahi usten zait ere, eta uste dut ere beharrezkoa dela, uste dut badela garaia ere, como que beste drag egiteko modu batzuk baloratzea ere, eta pues uste dut litzateke herriko txosna batzuetan ikustea, pues pau, egiten Bai. batean, Aizu, la baina pantoja, nire no? euskalduntasune, osea, ni euskalduntasunetik abiatzen. Claro, da. horregatik Bai, diot, osea, eta bada garaian, como ez que da euskalduntasuna ez da bakarrik, jo que sé, korrikako Ja, abesti bai. bat egitea, me explico? Korrikako abesti guztien maratoia. Eta me encanta, porque Maruxak egiten dute korrikako abestia, y son lo puto más. Bai, Orduan ja. da, como que guai da, baina guztut guai dela ere, eta euskalduntasuna ere dela, Hello? hau egitea. Ba, begira. Ze polita. Eta behin hau esan da, nahi dezu jolastu jolas batera? Ale. Venga, va, zenbat, vale. Tengo que quitar las bragas. La costumbre. Strip, no ditzen dut juego. Strip Euskal Trivial. Strip Euskal Trivial. Bai, Vale. egingo dugu, igual ikusi dezu hau Euskal kontatu Boien diate. kapitulua. Hartu behar duzu bat. Bai, que asustada. Nahi duzuna. Ja, porque irabazi zuen Euskal Claro, Boiek, claro. zu izan tonta, mese. Bai, aukeratu Aukeratu bat. karta bat. Jesus. Bea, baina pixkortxuagoa bana. Bea, hartu zuk, nahi duzuna. Baina, kendu goma elastikoa, Ja, es mujer que- de Más da, gusto. maricón. Póntelo, Pues póntelo. ezin da neska. sartu. Venga, hori. Buelta eman zide- behar alde jot. Ez, nik. Orduan, 6 galdera daude, Bai. 6ak ongi erantzuten. Denak. 6ak ongi erantzuten baituzu, sari bat izango duzu. Bertzenaz, igorrek txalo bat sartuko dizu, eta dena Bai, perfecto. eta seiak gaizki erantzuten badituzu, tenemos una colleja. 3, Shaka 2, Khan. 1. Vale. Zer izen zuen Gipuzkoa eta Nafarroa Leitzaranen barrena lotzen dituen trenak? Tranak? Ojalá. Shaka Khan. Leitzako espresoa, gure trena edo plazaola. Plaza, hola. Zuzena da! Expreso. Urrengo galdera. Zein urtetan sortu zen eta? 1988an, 1993an, 1959an. Hogeita mairuan. No, irurogit. 70 y algo. 73. Bai. Ez, 59an. Kari, errente jonduan bizina zela, hau bizin da izan. Zer izen zuen 1978an San Mamesen amaitu zen Euskararen aldeko kanpaina handiak. Bat eginik, bai Euskarari, aintzina Euskara. Bai euskarari? Zuzena da! Graba borpegia. Nola deitzen nola deitzen zieten inguruetako euskaldunek joder, macho. Venga, Erronkariarrei. Erronkaria zer da. Pues herri ya bat. daukatzu hor. Kailesak, kokoak edo bortukoak. La que más gracia te da. Kokoa. Kailesak! Non jaio zen Niko Etxart rock kantari zuberotarra. Maulen, Parisen, Altzurukun. Zuberoan. Es la caracola. Maule, Paris edo...
Es que, tía. Nada impedirá. Esan bat. Arixet. Altziruk. Ala. Zein bi txirrindulari euskaldunek irabazi dute Frantzeko turreko mendiko sailkapena. Loroinok eta Perurenak, Lejarretak eta Indurainek, Gabikak eta Langarikak. Lo que sea. Tu. Zakit bizikletan ibiltzen. Esan Pero ABC, eskaldera. esan ABC. A, B edo D. Esan ABD, claro. De. Ez, A. Eta azkenengoa, Ya edo está. Amaitu da, vale. Amaitu da. Txalo bero bat pauentzat, bakarra asmatu du. Eta eskerrak Como una tiga! ez dugu saririk. Wow. A ver, zuen sarilla zen nionea etortzia gaur. Let. Eta irabazi dugu guztiok, eta mila esker gure entzulegoari hemen egoteagatik. Zer Mesedez dugu? utzi zuen iruzkinak. Berrogeita Ya está. bost. Azkar edo ez. Zer? Testa. Egin testa, venga. Venga, azkar eta bukatzen dugu mila esker. Ai, por favor, Zerbait por gehitu nahi favor. duzu? ¿Zer? Zerbait gehitu nahi duzu? ¿Te ha faltado algo en el tintero? Yo soy de Gam, no de Gaitu. Ala, venga, oso ona. Venga, bagozen. Ez. Perfecta, bagozen testarekin. Egin Ez dugu testa? musikarik musikarik, ez dugu. Bai, noski badaukagu. Erreferente bat. Bakarra! Esan bat, azkar. Isabel Pantoja. Ah, toma por culo. Popkulturako momentu bat. Isabel Pantoja en Supervivientes. Pelikula bat. Kantora. Kari, es que prepáratu, Kari berko Lehenengo demoralditik egiten dugu testau konbidatu guztiek. Horitxe bera. Attention span. Venga, pelikula bat. Pelikula bat, Matrix. Vale, A tope. disko bat. Disko bat. Preacher's Daughter. Oh, de oso ona. Sergei. Telesail bat. Kari. Buen kale. Merli. Baitale. Vale. Ay, de repente. Gorrotatzen duzu norbait. Zu. Vale. Inor. Esan dauzu. Pero te jodes. que soy boba, que no soy Kiki. Vale. Norekin egin guzti nuke kolaborazio bat. Isabel Pantojarekin, Vale. obviamente. Norekin Wow. etzen nuke egingo kolaboraziorik. Lola Flores. Claro. Etxaiak ziren eginean. Norekin egin guzti nuke borroka la velada del añón. Lola Flores. Norekin. Cowboy, por Buah. ejemplo. ¡A tope! Me encantaría. Eta nork irabaziko luke? Claro, eso es un tema. Ya. Askotan hitz egin dugu, ¿eh? Ba. Yo no sé quién moñea mejor, nik uste nik. Hombre, berakile gutxiago dauka. Esan beharra da jobe, bai. Egia. Bai gastua. Zer reality irabaziko zenuke? Gran Hermano. Bai? Metele, nik esan behar nuen Drag Race. Todo un garaje con 2 focos. Eta hau izan da. Eta hau izan da dena, gustora gonzara? Oso. Ole, poste naiz. Ba, mila esker etortzagatik eta mila esker gure ikusentzule guztiei horregoteagatik beste aste bat. Orai aste arte eta larun batetan Euskal Herria Irratia, Wow. baita euskalherriairratia.eusen, YouTubeen doainik eta beste plataforma batzuetan, baino ez doainik. Beraz, Oh. YouTubeen edo Euskal Herria Irratian entzun, musutxo handi bat eta datorren astera arte, me ahogo. A cascarla. Y que no te lo cuenten. Jack Blake. Get here soon. Oh, you know what I